Aprobetxa dezagun daukagun aukera, zeinek irakurri du Tigreen hizkera. Trailararai, Tigreen hizkera. Trailararai, Tigreen hizkera. Orain nire galdera, hauxe da egia. Zuen ondaukazue, zuen antzerkia. Trailararai, zuen antzerkia. Trailararai, zuen antzerkia. Ui, bertxotan erantzun berko du norbaitek? Eta betiko kopla. Zuena Gasteiz bada, nirea Oiartzun. Zuen galderak egin eta nik erantzun. Trailararai, eta nik erantzun. Trailararai, eta nik erantzun. Zein eskola galderak egin? Zuz, venga. Dira galdera hau. Bueno, bat. Txoin, zure izena? Igor. Zer moz gabiltza? Bilori ala? Jator. Jator. Ni hemen eta I? Hor. Igor. Bai, Igor! Egin galdera Igor? Zertan inspiratu zinen Martina Zerri iratiko? Nire buruarekin inspiratu nintzen. Txikiten esaten zian amak, jaso duzu zure kuartua. Eta, zaten nuen gogo hau erantzuteko. Kakazarra kuartu bat da. Baina gio, edukazioz erantzuten nuen. Bale, amatxo. Baina gero. Eta pentsatu nuen gero, bat egin eta bestekin itzen ondoren, jende asko egiten zuela hori. Hau da, aurrena, astakeri bat erantzuteko gogo ezaten dugula, baina gero, oso edukatua garen ez, badakiko disimulatzen eta, azteko txintxoak egia eta... Baina ez du badakizu azkenean maki zergatik zuen horren purustero eta horren aserre? Bai. Zergatik? Zer, egiten zioten kasu bere arrebari eta ez zioten berari kasu egiten. Zeloso zegoen pixka jo. Oso mi. Gurengo aldera? Zein? Izena? Igor? Bat hemen eta bestia hor? Eta Asier eta Asier. Bota, Igor. Badakizu, barra egiten duzunean, aurpegian mugitzen dira 15 muskulu eta zerrez aurrenean 40. Orduan aserre hongo naiz, indartsuago izateko. Ez da ikilena, ez? Ez. Oso ongi, jazta. Horrengo badera? Izena? Lucia. Zure galdera zer da, laburra edo Lucia? Bota. Eta Tigreen hizkera idazteko? Zer? Zertan inspiratu. Egun batean hemen tabernan kafia hartzen lagun batzukin, eta zegoen jarria telebista pantalla handi batean, holako programa bat ez, naturako dokumental bat, eta ikusi nuen nola gaztela kume txoro bat, saltoka, sartu zen tigre tartea, esan nuen, hau betiko zera da dokumentala, ikusiko dugu nola tigreak elikatzeko, nola jango duen gazela, ez da? Buelta eman nuen eta tarte hartu nuen. Ez nuen ikusi nahi edo. Eta begiratu nuen eta gaztelak jarraitzen zuen. Jolazten, dokumental horretan, tigregi. Eta esan nuen, zinen badago, ikriboterako gaiak. Nik idu sinisten, inspirazioa bezik eta. Gauzak ikusi, entzun, bizikiu, telebista dela, irratia dela, kaliga dela, lagunak dela, ikastola dela, eskola buruko dela, eta ordu ideiak hartu, eta desarrollatu bizkak, gero sortu personaiak, eta historia esmatu. Eta epi honekin erakutsi nuen baitaria bizkak, askotan, lagunak, personak ezagutu gabe, juzgatzen ditugula dira.
horrena eskuare gaiztu bada, hau txarra da, hau ez dakiz zer. Nik ere uste nuen tigreak jan egin zuela. Eta gazela amak ere uste zuen tigreak jan egin zuela bere kumea. Baina ez. Azkenean ezagutu egin dugu personak, ezagutu egin dira. Normalean denak bilotzen adugu. Ez badugu tratu txarri jasotzen, zaila da guk tratu txarra ematea bestei. Azkenean sorpresa izan da. Beste galdera bat, indikan bai? Beko. Beko. Izena? Beko bat, David. Gustatzen zaizu gazela? Ez dut izan bakarrian katu da betetxean. Bai, baina bai, animalia baita garria dira bai, estetiko ere, baina ezagutzen ditut hori. Dokumentaletatik. Izena? Nafi. Nire klase bukatzen etxera, Eufi. Zein da zure libururik gustukoena zergatik? Bueno, izan diteke tigre mizkera, izan diteke momolo, izan diteke makal sendoak, izan diteke adarrekari dudan bat, zuentzako. Izan diteke elurrezko pelotak eta makal sendoak. Hemen kontatzen du makalak dira txoko dira, zuaitzak, dira arbolak. Eta bizi ziren hiru arbola mundi, sekulako arbole edarrak, negu batian, haizeak eta hotzak eta eurileak, sekulako ekaitzak hori zen, eta haize golpe batek hiru makal horietatik bi handienak gerri-gerritik jota txikitu zituen, eta orduan gelditu zen makalkumea bakarrik bere bi makal sendo lagun haiek gabe. Esan genezake bere guraso dira bere dituzela, ezta? Baina horrengo udaberrian... Bueno, gero zubiratzen duzu, bale? Oi, utzi dizu. Venga, pronto galdera. Intrigarekin dut zaitu hor. Izena? Alba. Alba. Galdera errese alda. Zen zure lehenengo ipuia? Lehenengo ipuia ez da, lehenengo liburua izan zen. Egin ditune letra bakotxaren zat, egin nuen kantatxo bat, obratxo bat edo, bertxo bat edo, Egiz, B. B ikasteko, 5 eta 6 urteko hau txikiek kantatu egiten zuten. Eta doinu bakotxarekin identifikatzen zuten letra bat. Horrela, erresak ez zituzten letra kantari. Adibidez, B ikasteko, ikusi nuenean, zenbakiak ikasi, bapi bederatzi, 5 eta besteak 2 edo etzi. Baloi berri bat badut, eta jantzi dut bota. Orain txengola, sartuko dizut postiko bat jota. B asko aratzen diren hitzak elkarren ondokarri, eta hau txikien zaziren. Adibidez, P, A. Begira zazu, bitu doinu hau. Patinekea hankan, panpina eskuan, pilota eta pala, pilota lekuan.